Lan hitzarmen asko astebete barru bertan bera geldituko dira. Uztailaren 7an ultraaktibitatea amaitzean beraz, lan erreformaren araberako neurriak aplikatuko zaizkie enpresei. 113 dira guztira, hau da 350.000 langile. Honek tirabira ugari sortu ditu azkenaldian. Lab, Comisiones Obreras eta UGT enpresek herrialdeko hitzarmena aldarrikatzen duten bitartean, elak enpresetakoari ematen dio garrantzia handiagoa. Lehenengoen arabera, enpresako hitzarmenak ez du erantzun orokorrik ematen, eta metalgintzan esaterako langileen 10% soilik babestuko luke. Hain zuzen, eragin handia izango du metalgintzan hitzarmenen amaierak. Ildo honetatik, Lab, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek negoziazio mailetan proposamen bateratua aurkeztu dute. Patronalak ordea ez duela kontraerreformarik sinatuko adierazi du. Are gehiago, herrialdeko hitzarmenen beharra ez dela horrenbestekoa eta eszenatoki honek aukera berriak ekar ditzakela dio. Lehiakortasuna handitzeko. Orain arteko protestek akordioa lortzea bazuten helburu, hemendik aurrera sindikatuek uztailaren 7 osteko egoerari erreparatzen diote. Erreformaren neurriak bapatean ez direla aplikatuko, baina pixkanaka nabarituko direla aurre ikusten dute. Horregatik, egoeraren aurrean prest egon eta erantzuna prestatu behar dela esan du Labeko kide Garbine Aranburuk. Bide honetan Jaurlaritzari ere eskua hartzeko deia luzatu dio. Laben arabera lan gatazka baino gehiago du eta eztabaida honek. Gizarte eredua dagoela jokoan dio. Nafarroan ordea ezberdina da egoera. Iaz, martxoaren 29ko grebaren ostean, UGT eta Comisiones Obreras sindikatuek patronalarekin akordioa sinatu zuten eta. Lab honen aurka azaldu zen.